Arantza jauna, egun hon. Kaixo, egun hon. EAJ-aren eta alderdi sozialisten arteko ikamika hau, azken orduetakoa nolakoa den ikusirik. Zuk esango zenuke koalizioko gobernua sasoiko dagoela, Jaurlaritzan? Bai, noski gaiet. Zergatik ez, hemen batzuek konturatu egin behar dira, naiz eta koalizio gobernu batean egon, guk ez gerala inoren morroi, ez gerala EAJ-aren morroi, eta beraz guk eritxi propioa daukagula, eta gobernukide bezala, ba, txarto iruditzen zaigun gauzak ere, ba, esaten degula, guk ez gera inoren morroi, eta gure eritxisa beti ez da EAJ-akoa bezalakoa izan beharko. Bakoitza bere tradizio politikoak ditu, bakoitza bere erantzunkizunak ditu, eta kasu hontan guk gobernu guztietan gaude, bai Madridgo gobernuan, bai Euskadiko gobernuan, Foru Aldundietako gobernuan, eta udaletxe askotako gobernuetan, beraz, gure eritxisa hori da, eta, ba, bueno, ados ez gaudenean ere esaten dugu. Baina hor badirudi traizio edo desleialtasun sentsazio badagoela alderdi jeltzalearen baitan, Sánchezek aldez aurretik ez duelako informazio hori pasa bere erabakien ingurukoa, eta nolabait ere eztabaida horretan edo ez duelako parte hartu alderdi jeltzaleak. Zer iritzi daukazu horretan? Bueno, gauzia izaten da, beti bakoitzak bere erantzunkizunari aurre egiten dionean, eta beste aldea, kasu honetan, EAJ, ados ez daudenean, desleialtasunaz berba egiten da. Oraingo egoera, ez da bat be erraza, oraingo egoera oso berezia da, eta ulertu egin behar dabe, orain egokixena Espainiako gobernuak mando bakar batean erabakixak hartzia. Nik ulertzen dut beraien gustoka izango litzatekela beraiek erabaki guztixak hartzia. Eta momentu batzuetan ere hartzeko aukeria eukidabez, eta ondino ere arlo askotan ere, ondino eskumena daukate erabakixak hartzeko, adibidez osasun sailean eskumen osoa daukate erabakixak hartzeko, ba, hartu ditzatela. Oraingo momentuan liskar politikoak alde batera utzi behar dira, ez da liskar politikoetako momentua baizik, eta denak alde batera liskar horiek ustea, eta ba, norabide berberean lan egiteko eta indar guztia jartzeko. Baina ez du nik esaten, Espainiako presidenteak bera Sánchez jaunak esana da, lehentasunezko bazkide dela alderdi jeltzale alderdi sozialistaren zat, eta hau baldin bada jarrera, ez dakit, nolabait ere minduta egotea ere, normala izan liteke? Karo, eta askotan, beraiek hartu dituzten erabaki batzuetan ere minduta sentitu gara, guk ere prentsatik konturatu garelako, eta hainbat gauzetan, baina uste dut ez dela horretarako momentua. Baitu, ontxe bertan lehentasuna osasuna da. Gure altxorrik handiena osasuna da, eta norbaitek ezantzun ekonomia berpistea askoz bederrezagoa dela pertsonak berpistea baino, eta arrazoi dutza zekan. Orduan guazen ba osasunari behar den lekua emotera, lehentasuna da virus honi irabaztea, eta horren ondorioz eukiko ditugun ondorioi aurre egitea liskar politikoa, baino orain ez da domina politikoa jartzeko momentua baizik eta lan egiteko, eta elkarlana askotan EAJ-ari hainbeste gustatzen zaion elkarlana hitz hori praktikan jartzeko. Eta hori bada neurri egokia politiko bat. Ez da bakarrikan lema politiko bat, baizik eta egunero martxan edo praktikan jarri behar dugun gauza bat. Hau aldi maden eurri gokia, alegia ekonomia gelditzea, funtsezko jarduerak izan ezik ekonomia gelditzea baldi maden eurri gokia. Zergatik ez zuen neurri hau orain dela aste bete edo lehenago hartu Sánchezek? Ba, hartzen diren erabakixak, krisi hau oso dinamikoa da, eta egun batetik bestera aldatzen da, eta hartu diren erabaki guztixak adituen eritzisetan oinarritutak izan dira. Adituek esan zuten etenaldia momentu konkretu batean egin behar zela, etenaldi osoa. Orduan, momentu hori ailegatu zenean, adituek esan zutenean, momentua zela erabakixa hartu egin zen. Kasu hontan adituen eritzisa funtsezkoa da. Eta Espainia gobernua dituen adituen eritzisa beti kontutan hartu da. Beraz, beraiek, momentu ailegatu zenean,
etzan zutenean, hau da momentua, etenaldia egiteko, etenaldi osoa egiteko, momentu hortan hartu egin zen erabaki hori. Eta ez krisi uste, hau oso dinamikoa. Andu zaio, ez uste, Italiako aurrekariak erakusten zuela ze bidetan zetorren krisi hau Espainiar estatura ere? Bai, logikoki, hor geneukan adibide bat, baina adibide hori ez zuen esan nahi bapatean hartu behartzela, baizik eta behartzen momentuan hartu behartzela. Eta edituek ez zantzutenean momentua zela, ba, erabakisa hartu inzen. Iaztak itxo, ez da, beste hueltarik, eta erabaki hori hartu eskero, denak lehentasun horri aurre egin beharko dugu. Horrein lehentasuna ez da ekonomia, osasuna baizik. Osasuna ez badaukagu, ekonomia lana ez dago, eta hori errealitate gordina hori da, baina batzuek bere lehentasuna bere dirua da. Confebasken lehentasuna dirua da, bere negozioa da, eta gure lehentasuna pertsonak izan behar dira. Beraz, guk langileriaren eta pertsonen osasuna lehentasun moduan baldin badaukagu, ba bueno, egokixa ikusi egin dugu, adituek esan duten arabera, momentu konkretu hontan etenaldia egitea, lehen esan dudan moduan. Ekonomia bat berpistea, pertsona bat berpiste baino askoz be errezagoa da. Beraz, guazen hori lehentasuna behar den tokixan jartzia, eta horren ostian, ekonomia berpisteko egin beharrekoa egin beharko dugu elkarlanarekin, eta denon artean, ba, norabide berberean lan egiten. Alare, Jaurlaritzara itzulita, eta Tapia sailburuak, ekonomiaren garapenerako sailburuak atzo esandakoak aztertuta, badirudi zirrikituen bila bada bilela, Eusko Jaurlaritza, nolabait ere, ekonomia jarduera horri, ahal den neurrean nola eutsi, ba, zirrikituren bat, lege dekretu horretan, eusteko, ez? Ekonomia jarduera horri eusteko, horren inguruan, lakuan egiten ari lan horren inguruan, zu zer dakizu? Ba, bueno, nik dakidan gauza bakarra, ze gure alderdizakin ez da kontaktuan jarri alako erabakixak hartzeko, adibidez. Txio baten bidez, jakin nuen atxo atzaldean Twitterren ibiltzen, txio baten bidez, jakin nuen Tapia andereak bota zuen mezu bat, eta mezu horren inguruan esatia dakat, dekretua kumplitzeko aipamendu bat egiten duela, eta oso serixo ibili behar da gauza hoieken legearen kontra, dekretu baten kontra joatia, ez da bakarrikan desleialtasun bat izatea, baizik eta legearen kontra joatea. Beraz, guazen deno seriotasunez jokatzera, eta gai honen inguruan erantzukizunez jokatzeraz, hemen jokoan dagoena euskaldunon ez bakarrik ongizatea, baizik eta osasuna dela. Beraz, oso gauza serio bat da bakoitza diskurso politikoa egiteko ez delako momentua, eta lehen esan dudan moduan, liskar politikoak alde batetara usteko momentua dela, denok elkarlanean norabide berberean lan egiteko momentua delako. Baina gondoz da, eskarrik asko, eta eskuminak Idoia Mendere, bai baitakigu, basortuko ospitaletik dagoeneko atera dela, eta etxean jarraituko dela, ba, koronavirus gaitz horri aurre egiten. Eskarrik asko beste tarte. Bai, eskarrik asko, eta ospitalean lan diarduten guztioi ere, ba, nere animo guztisa. Lan bikaina egiten ari dira, eta. Hala xe, bai, eskarrik asko, handu zaio.